zaldia. Euskal Herriko animaliak. Hostoaren eta zebraren familia berekoa da zaldia. Belar jalea da eta belardi zabalak maite ditu. Duela 6.000 urte inguru etxekotu bazuten ere, gaur egun leku batzuetan badaude oraindik zaldi basatiak. Autoa asmatu aurretik oso garrantzitsua eta estimatua zen pertsonak eta salgaiak arraiatzeko. Zeregin horietarako gehien erabili izan dena berea da, eta zaldunak eta zalgurdiak herrialde guztietan egon dira. Euskal Herriko zaldi arrazarik ezagunena potxoka bada ere, beste arraza batzuk ere bizi dira gure mendietan. Aurizko zaldia, Lautzako zaldia, Nafar beoka eta mendiko euskal zaldia. Munduan zaldi arraza ugari dago. Handienak eta indartsuenak Xair arrazakoak dira. Lepo hasiera 2 metrotik gora dute eta 1000 kilo pisatzen dute. Txikienak ordea Falabella arrazakoak dira. 0,70 metroko altuera eta 75 kiloko pisua dute. Benetako zaldi basati bakarrak Mongoliako Przewalski zaldiak dira. Kolore arre horixka dute, muturra zudiska eta lepoko zein bustaneko ileak beltzak. Horiek edo antzekoak izan daitezke duela 12.000 urte inguru ekainen margotu zituzten zaldiak.